Sevilla bi espetxeko euskal presoek goze greban 31 egun bete dituzten honetan, sortuk espetxe politika kriminalaren aurkako neurriak arteko eskatu die euskal instituzio eta eragilei. Alderdi Popularra egoera horren arduradun zuzentzat jo dute abertzaleek eta era berean, euskal instituzio nagusietako agintariei eskatu diete halako egoeren aurrean ezikusierena ez egiteko. Urkullu eta Barzina jaunandereak zer egiteko prest zaudete behingoz preso diren euskal herritarren eskubideak errespeta daitezen. Alderdi Popularrari ozen esan behar zaio, aski da euskal preso politikoen eskubideak egunez egun urratzeari, aski da indarkeriaren erabilpen politikoa egiteari, eta aski da euskal preso politiko eta euren senide eta lagunekin erruleta errusiarrera jokatzeari. Sevilla bi espetxeko presoak jasaten ari diren egoera basatia eta jasangaitza dela salatu du sortuk. Eta espetxe horretan pairatzen ari direna, 100 preso politiko hori ezartzen zaien politika kriminalaren adibide bat besterik ez dela gaineratu dute. Berogailuak itzali, mantak kendu, ohera kateatu izan dituzte presoak, hori guztia gertatzen ari da Sevilla bi espetxean. Zoritxarrez ez gaude egoera isolatu baten aurrean, hain zuzen 100 preso politiko hori ezartzen zaion espetxe politika kriminal baten adibide lazgarria dugu Sevilla bin gertatzen ari dena. Sortuk bere atxikimendua adierazi die egunotan Euskal Herrian burutzen ari diren mobilizazio eta protestei eta bereziki eskaini dio babesa igandean Donostian burutuko den manifestazioari.